Matematikan, limiteak eta indeterminazioak funtsezko kontzeptuak dira. Limitea funtzio baten portaera aztertzeko erabiltzen da puntu jakin batean. Eta horrek aukera ematen digu funtzioaren balioa zehazteko, nahiz eta puntu horretan definituta ez egon. Adibidez, funtzio bat bi puntuaren inguruan aztertzen badugu, limitea erabiliz, funtzioaren balioa bira hurbiltzen denean zer gertatzen den ikusi dezakegu. Bestalde, indeterminazioak hala nola 00 edo arazoak sortzen ditu kalkuluetan. Kasu hauetan, L'Hospitalen araua erabiliz, deribatuak hartu eta limitea berriro kalkulatu dezakegu. Horrela, indeterminazioak argitu eta funtzioaren portaera zehatzagoa ulertu dezakegu. Beraz, limiteak eta indeterminazioak matematikaren oinarrizko tresnak dira. Funtzioen azterketa sakonagoa egiteko aukera ematen digutenak.